Gabon eta ongi etorriak urtezar gau honetan, aizue, ze uste zenuten? Gutaz libratuko zinetela, zintzo jator gertuko azido, gaur beste bain ere, beste urte batez, hementxe gaituzue, ez da naroa? Bai, jator eta bihurri, oso ongi esan duzu, izan ere urteko azken eguna, eta hemen etxean bezala gaude, bukuski nahi zuzen ere, etxean. Izan ere, azken txampan sartu gara urtea! Bukatu da saka! Andoni, eskerrik asko, baina oindik ez pixkat itxuin berdez oraindik, pixkat, Andoni, Hoi da, ezin dezu oindik, Andoni, baino seion, Hain jatorra zean, baino tartetxo bat, berala bukatuko Andoni, gula. we love you. Bukatuko da. Aizue, urtearen amaiera hau ikusten duzue, girotuta, musika etzaigu faltako, gonbidatu bereziak ere, bai, honezkero bat ezagutu duzue, urtezarraren amaiera, ni ez nahiz oso zalea, baina zenbat hitzordu, ez da, naroa? Ba, hitzordu mordo bat, eta politia gainera, etze oso zalea, baina gabonak azken finean politak dira, zer egiten dugu gabonetan? Gabonetan familiekin, lagunekin, edan, jan, jaigiruan, zer gehiago nahi dugu ba? Tira, zenbat lan, ez da, hitzordu bazka hauek antolatzen, azken afaria dirudi, une oro, azken bazkaria, azken amaiketako, azken bermuta, azken ordu hauetan esan daitezken, tira, kontua da, lan asko jartzen dizkigula, ez da, urte berriari, eta gu berrietan ere zenbat lan, akaso senide gertuko edota lanak jartzen dizkiguten guzti horiekin, tira, pista batzuk. Oiretzero joan zaigu, mendira lanera. Zemuz lan egin, aldatin barko zu, Intentzioarekin. Oposaketa egiten bali maituzu ze, Ondo? Ikatza egitera. Gaur egun, hor gulen hor. Taka, konstante gizan bala. Taka. Aditu nuenian, Jesus jaio dala. Bai, bakigu Jesus martxoan jaio zala, bine bueno. Ala, jazta, neska. Lasterka etorri da. Ra eta korrika gitoi. Venga, zenor. Berri ematera. Ezin da zer esan. Horra. Jo, komentario bat. Horra. Gure olentzero. Pipa urtzetan dula. Eserita dago. Liso, nik zure gatik esate, zure osasuna gatik. Kapoiak ere baitu. Arrautzatxuekin. Metodo bat, etxean egiteko, bota garabantzu batzuk eta txak jasotzen. Bihar meriendatzeko. Euske dena gatiko fainitzen zeate. Boti jarduakin. Liso eta ondo. Boti jarduakin. Behan eska, hartu ardo bat. Urakin, gozu txintxin. Garbantzuaren teknika, musean jokatzeko bakarrik ez, beste teknika bat ere izan daiteke, konzentrazioa, inguruko pixuzkoak izan daitezken iruzkin horiek eramangarriago egiteko, tira, ez naiz luzatuko urte berriari, naroa, ez eginkizun jarri dizkiozu, bezagit, zure buruari, zure inguruari. Garbantzuak jaten jarraituko dut, hori lehenengo gauza. Salda badago. Bai, salda badago, eta uztekotan, zenbat gauza, ez da? Erretzeari utzi, ez dakizer, mendia gehiago, gimnasiora gehiago jun, azken finean egingo ez ditudan gauzak, baina ze gustora urte berriari sarrera emateko? Tokiko erosketak, 0 kilometro. Dena. Tira, zenbat kontu. Izan ere, urte berriari eginkizuna jartzen dizkiogu, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, 0 kilometro, tokiko konsumo eta beste, hariko gara horri buruz gaurko gauean zehar, baina zein garrantzitsua ondo bizi alizateko, ondokoak ere ondo bizitzea, ez da, elkartasuna, egunotan ikusi dugu, Palestina. Andoni, oso ere serki polita da, badakit, gainera ez da bai da handia sortzen duena, baina oindik ez,
Pixka bat itxingo dugu, pixkatxo bat. Andoni, berehala, bale, bai. Gernikako arbola, gauza bat esango dizuet, nafarrek ere abesten dute beraz. Kontuz, honek ere oraindik ere gehiago emango duela, baina tira, gaur gauean ziur, behin baina gehiagotan atera gai hau. Gernika entzun duzu, ezta? Gernikako arbola lekuko izan zen, Gernikako triskantza gertatu zenekoa, eta egunotan, eta asteotan zoritxarrez streaming bidez jarraitzen ari gara Gazan gertatzen ari den sarraski erraldoia. Ze garrantzitsua halako uneetan ondo bizi bai, ospakizuna ere bai naroa, Ospakizuna bai, bizitza da. Eta bizitzen jarraitu egin behar dugu, nahiz eta bihotzean, benetan min egin. Ez zaituztegu azten, eta izue, aurten hitzordu garrantzitsua izan da Gernikan, eta mundu zabalean gainera oihartzuna izan duen ekimena. Gernika, Palestina. Batzuk ez ezik, gazute bat, erbesterik, ilezinak iraitzak, izan arren, zaurituak, bere jaioterritik urrun, gogora ezak, albeti moskun. Aurreratu dizuegu gainera, gonbidatu bereziak, akaso oso ezagunak eta asko maite ditugunak. Izan ere, gaur bereziak, gonbidatu bereziak, Aroa, nordu gurekin. Ez dakit aurkezpena behar duen, Jon Maia, Gabon. Aupa, Gabon. Palestina, Gaza, Gernika, Palestina ekimenean onkigarria, ez da? Bai, oso onkigarria, oso impactantea, polita eta gogorra aldi berean, oso ederra, estetikoki ere bai, ez da? Eta gero entzun genituen gauzak, eta oso gogorra izan zen nik ustetan egon ginen guztiak, beti geratuko gera gauza batekin, eta izan zen sirena hotsa hasi zenean, denok isiltasunean mosaikoan, eta Gernikako bombardaketetan jartzen zuten sirena, jendea gordetzeko, hori hasi zenean, nik uste iturri bezala zabaldu zala eta dana negarrez hasi ginela. Beraz, ederra eta gogorra bai. Elkartasuna, askotan esaten dugu, elkartasun horren garrantziaz, ez da? Eta askok ere esaten dugu, zer gehiago egin dezakegu. Olako ekimenekin, gainera, aldarri zabala izan du, ikusi da leku askotan, ze garrantzitsua den euskal jendartea ikustea beti elkartasunarekin lotura horrekin, ez da? Bai, nik uste hor gihar oso sendoa daukagula eta hamarkada askotan garatu dugun gihar badala guretzat, ez da, elkartasuna gure gizartearen, euskal jendartearen balore nagusietakoa da. Eta egia da Palestinarekin bereziki jendeak gogoa dula zerbait egiteko, ez da, zer egin dezaket, eta aukerak sortu behar dira, eta hori izan zen aukerarik nik uste potentenetako bat egin duguna, eta benetan ahaztuko ez duguna, eta hala ere beti izango da gutxi, ez da. Baina, Naroa, uzten badidazue, eta zuek ziur ere irrikaz ikusiko duzuela, badakizue modako bikote ditugula, Jon Maia eta Itziarrituño holtzan ere ikusi ditugu, baina Gernikan ere bai, eta gaur geurean izango ditugu, urtea ondo bukatu eta ondo hasteko gure matriarka Itziarrituño. Zuleku guztietan zaude, ez dakit zuretzat gainbaloratua dagoen lo horik egitea, Itziarrentzat antzeko esan dezakegu, eta orain ere elkarrekin maiz egoten zarete, ez da? Bai, lagunak ere bagara, eta ja urtetako lotura bada, eta behar degunean hor gaude, ez da? Eta azken diskoan ere eskatu nion, ea nahi zuen kantatu, Gizon txikian egar ez dago izeneko kantu bat, oso ederra eta, kantatzen du nire ustez bereziki ondo kantu horretan. Itziarreka oso barrukoa dauka gainera. Oso grabe kantatzen du gainera, bertso ilun xamarra dira gainera, Maitasun historiola ilun badezela eta tristea edo, eta oso ondo interpretatzen du. Olako jendearen onduan zaudenean konturatzea zen nivel daukan, ezta? Itziarrituño nivela handia dauka, eta sorte handia daukagu, Euskal enbaxadorerik garrantzitsuena edo garrantzitsuenetakoa dela munduan, ezta? Beti euskera lehenesten du bere komunikazioetan,
munduko edozein eventotan dago, eta bitu, guain gurekin hemen egonda, ezta? Eta hori egiten daki, ezta? Elkartasun maila guztietara iristen da eta sartzen da, eta badaki zer gerta daiteken, badaki egon daitezkela boikotak, badaki egon daitezkela atzamarrak begira, baina aurrera beti. Bera badaki nondi datorren, eta nik uste dut olakoa ez balitz, eta hori egingo ez balu ez litzatekela bera, ezta? Eta orduan berak hori lehenesten du, eta bueno, azkenean beti hortik gatoz gu, eta zuk ere badakizu zertan hori, ez da? Baina hori da gure lekua, ez da? Eta zauden lekutik aldezun gehien laguntzea da beti nahi duzuna. Edo nola ere, enbaixadore hitza aipatu duzun honetan, egia da Itziarritu enbaixadore badugula, baina badugu beste enbaixadore bat, akaso, hau bai ez ezaguna izango zitzaizue, baina Pepi Berasategi, Hipolito Berasategiren alaba, egun hauetan entzun dugulako Gernika eta Palestinaren elkartasun keinu hori, oraintxe bertan aipatu dizueguna, baina izue, memoria askotan oso gertukoa dugu, baina mende bat ere ez da pasa, Gernikakoa gertatu zenetik, eta oraindik ere, milaka lagunek desagertuta segitzen dute, izue, ospakizuna beharrezkoa da, baina ez ahazturatik, eta ospakizunean eta borrokan segitzeko mezua, hori Pepi Berasategirena. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Gabon dan hori, eta aurten sorpresa handia izan du deu, 87 urte frankismak hiltzuen aita, eta aurten azaldua aita. Eta esperoet, danak azaltzia, borroka segitu behar da beti aurrea, ondo gauzak egiteko. Eta danak ondo ospatu, launa danak, eta danentzako zorionak eta egu berri honak. Pepiri musu handi bat, geure izenean, eta ziur pantailaz bestalde zaudeten guztione izenean, baina egia da, urteak honezkero laster ekingo diola. Euskal Herrian ezin gara aspertu, 24 orduak, asteko 7 egunak hainbeste gauza da, baina Jon Maiari ematen ote dio egunak, asteak, tira zenbat gauza, eta ezaketen, destino turistikoren bat ere mai gainean badugu honezkero. Nik uste 1000 gauza, ondo esan duzun bezala ekine gainbaloratua dago, zuretzat lo egitea eta arnasa hartzea tartean behin, orain gutxi hasi duzu gainera bira berria, sexta hona hasi hain zuzen ere, zoragarria. Gainera, polita, ezkerraldean hastea, hitz egiten ari garen. Simbolismo handikoa ez da. Hori, memoria historikoaz ari garenean ere garrantzitsua dian horrelako puntutxoak ez da, sexta ezkerraldea, goazen hortaz hitz egitera Euskal Herriaz. Bai, eta askotan horiek dira lekuak Euskal Herria esaten dugunean, gure buruan ez daudenak, ez da? Badago Euskal ADN bat, DNA bat, ez da? Lesaka, zendo. Bai, uniberso imaginario bat, Euskalduntasunarena. Idiliko xamarra edo edertasuna, leku ederrak, ze ondo jaten den, ze ezaki zer, hizkuntza nola ez, ez da? Baina hor badago beste Euskal Herri bat, apenas agertzen dena gure kantuetan, apenas telebistako reportajeetan, ipuinetan ez dagoena, eta denetariko jendea bizi dena, lehengo eta oraingo etorkinak, eta euskeraz bizi nahi duen jende pilo bat bizi dena, ezta? Hizkuntza galdu edo kendutako eremuetan. Eta bueno, nik uste dut badegula garaia hori zentralidadera ekartzeko eta euskal ADN horretan enborrean sartzeko. Eta ez tratatu beti bigarren mailako edo periferia edo anexo edo, ezta? Zaigulako asko gustatzen igual, ez da hor dagoena. Simbolismo pixka batekin, nire leku txiki hontatik saiatzen naiz hori sartzen. Pixkat, atza ere zaurien sartzen ez da, esan ondo, baina hemen denak aldatu behar dugu gure burua pixka bat, ez da? Nik uste baietz, eta ez dakizue nola hartu duen jendeak zestaun egitea lehenengo kontzertua, eta ze emozio sortu zen kontzertoan, eta ze sentimentu, eta, bueno, izan da pasada bat. Eta nik uste dut, hori egin beharko genukela estrategikoki ere, bai, ez da, ez bakarrik norberaren zera batetik, baizik gure edapena, hizkuntza bezala, gure edapena herri bezala, eta nahi badegu normalizatu, oraindik airean normalizatu gabe dauden gure gai potoloenak, gizartearen zati erraldoi hori kontutan hartu beharko da, zalantzari gabe. Euskal metropolia kaso horrela hobeto uler genezake, ez da? Ze batzutan aipatu duzue, Euskal Herria bukoliko ez da, ez?
baina Euskal Herri asko daude eta Euskal Herri handi bat daukagu, Bilbo handian, Bai. noiz hobea esan da. Bai, eta beti izaten da, ez da, Bilbo handi hori gabe ez dugu lortuko Euskal Herri bat, ez da, eta orduan, gertatzen da, hango jende asko, Euskaldun izateko beste modu bat daukala, ez da, orduan, nola egin dezakegu guk Euskalduntasun berri bat eraikitzeko, Euskal identitate bat, lehengokoa galdu gabe, gure ezaugarriak galdu gabe, baina berriak inkorporatuz. Hori da nire alegina edo nire saiakera, ez da, eta hor emigrazioa lehen mailako gaia da, eta estrategikoa erabat, hizkuntza ere bai, eta elkar ezagutzea. Eta ezagutzera ematea, olako lekuak, ez da, eta eskaparatean jartzea eta erakusleihoan jartzea, ez da. Momentu honetan egiten nahi gara bezala, hortaz hitz egitea adibidez, ez da. Hori da, adibidez, hori ja bada oinarri, baina egia da zuk esaten duzuna leku estrategikotaz hitzitea barkatuko jazu joan, baina zu ezakei deituko zaitugun Bia Michelin berria edo. Ze, olako zure abestietan esan dituzun lekutxoak izan dira oso turistikoak dagoneko, hitzen genuen horreko batean, Fleixea, Zumaian, eta orain ere, harriko eskor bat ikustea Euskal Herri puntara joan barko gara edo zer? Pentsa bere terretxeren harriari buruz ari zera, ez da, bere terretxeren kantoriaren oroitarria, eta oroitarri bat daukan euskal kantu bakarra da. Eta hori pasada da. Eta ez da orain egindako harri bat, mendeak dauzka. Eta hor dago bide bazter batean sasi artean, ez da. Eta hori da euskal kanturi zarrena, eta horre simbolismoa handia du. Ze, kantu hori bizirik iritsi da 1900 urtetik, konversazio ontaraino. Hori da. Urteko azken eguneraino. Laxe, pentsa, mendez mende eta bukoskiraino. Bukoskiraino heldu da, bere terretxe. Urte zargauak baina hala da, bukoskiraino, Spotifyraino, YouTuberaino, bizirik iritsi da. Borda txiki batean sortu zen kantu bat, ez da? Guazen ikustera, benetan, aizue, favorez, oain zaitezte denak kolpean joan, ez dugu turismo basaterik sustatu nahi, baina kultur osasuna zaindu egin behar da, bai noski. Espeldoiko bukata, ala bukata ederra, bere terretxen atorretari irurdozena umen da. Aipatu dizuegu, erromesaldi basatirik ez dugu espero, baina kaso baten batek esango zuberoa, bestea, Euskal Herria, tira, anitza, zabala, sare sozialetatik bakarrik baldin bada ere bidaiatu daiteke, beraz, hortxe uzten dugu, naroa. Gehiago gustatzegu sare sozialetatik bidaiatu baino, aurrez aurre ikustea eta ezagutza gauzak. Gainera, Jon, ze berezia dan, ezta? Kantuen bidez, nola ezagutu ditugun Euskal Herriko hainbat txoko, hori ere oso berezia da? Bai, hori nik behintzat, hori ilusio handiz bizi izan dut, nik gogoratzen dut umetan lehenbiziko aldiz zuberoara oporretara jo nintzen nian, abuztu oso bat pasatzera. Beitu. Nola osazera iritsi ginen eta atarratzeko kantuakin emozionatuta, bai, nun dago, ez da, nun dago, eta gogoratzen dut baita ere, hor baizetara jo nintzen lehenbiziko aldia, Armaola, Benitoren kantu, eta Benito kantu asko ditu. Irati, Orbaizeta, Atarratze, eta bar, Zuberoa. Jende asko lehenengo aldiz Benitoren bidez izan du Zuberoaren berri hori, ez da? Baina gero, ni txantrerara jo nintzen lehenengo aldian bertxotara emozionatuta barrio konfliktibo batik, ez da? Barrikadaren barrio konfliktibo batik. Eta Irungo Mosku ere, kantutatik ezagutu nuen lehen da bizi. Eta horrela hainbat eta hainbat leku, ez da? Eta gauza ederra da Itzaltzu, adibidez, Itzaltzuko bardoa orain ibilbide bat daukatean, mendibide bat, Gartxoten bidea, zoragarria, desterratua egon omen zen Leize Zulo Txikiraino iristen dana, eta tartean Urjauziak, Eguzki Lore Baratzak, Euskal Aunamendiak danak trokelatua bezala ikusten dituzu paisaian.
Bueno, pues olako gauzak guk ere bultza ditzazkegu, ez da, eta azken finean bai turismo, ez da, hori. Jon, imaginatzen Eta zaitut gida jakinduria- turistiko bezala, Bai, asko Taldeekin gustatzen eta zait, gainera egia kantu, esan. baina marabila bat izango litzateke. Asko gustatzen zait, eta uste, Euskal Herria eskala nahiko txikia dela, eta olako gauzak egin daitezkela. Proposamen bat, liburu bat egin olako turismo kantu bidezko... Gia bat, ez da? Lan txiki bat gehiago jarri Kantu diot gida gizatu, bat. Bueno, hor daude kantak, eta kantuen bidez, behitu, adibidez, nire azken kantu berri bat garan, poema bat idatzi dut, gauza hauei buruz, identitatea, eta bar, eta kontatzen den nola jun nintzen Aginako mendi gainera, Oiartzun eta Lesaka bitartean, eta han Aginako gain hortan daude mairugaratzak, osea, kronletxak, dago Oteizak Aita Donostiari egindako kapera, eta gero dago Txori kanta zale ederrei, Benito kantatzen duna Txori kanta zale ederra, nun oteaiz kantatzen, harrien negarra. Bueno, pues horrein monumento bat. Eta Xabier Letek kontatzen du nola jute zan ara baita ere bera, ez da, monumento hortara. Eta Hartzek han idatzi zuen Gure bazterrak poema, handik ikusten zuenakin. Handik ikusten da Larrun, ikusten dia Aiako harriak, Euskal Lurrizarrena, eta Lapurdiko itsasua, ez da. Eta Gure bazterrak kantua handik inspiratua da. Bueno, leku horiek azkenean magikoa dira, eta gure uniberso imaginarioan da gure identitatean aparteko leku bat daukate, ez da. Eta ederra da jute zeranian horra eta hori sentitzea, eta gainera erreza da hori lortzea. Erra. Ederki, aizue, ze gustora gauden, Jon Maiari aditzen. Aginan gainera, aizue, Oteizak halako gauza berezia, beti gauza bereziak, mendiko potxokei babesa ematen dian kapera ere izan daiteke, ziur baina gehiago, eta egia da oso mistikoa dela, eta baduela energia berezi bat paraje horrek, beraz, ez bazarete bertatik pasa, hemen ere beste gomendio bat, badakizuek, gaur gida prestatzen ere garela, baina da, zerbait gida horretan beste Gide ikusten. Mikel Laboaren errautzak ere han bota ziren. Pentsa, ze leku Ni neu berezia da. bertan izan nintzen, ez dakite... Han izan zinen. Bai, han izan ginen, eta benetan unkigarria, Leku eta potxoken berezia. aipatzen dudanean ez dut alperrik aipatu, baduzu aukera Mikel Laboari bisita egiteko, Oteizari bisita egiteko, eta bertan errautsak utzi dituzten Euskal Herritar asko eta asko. Uste dut Naroa gogotxo Kamisetari begirari nahi zen eta iruditzen zait, publizidadea egiteko, bale, ongi, baina azalpena, ze kamiseta ekarri dugu Berdin zait azalpena, jabat ekarriko dit. Bueno, hoxe da, ez da. Askotan hitz egiten duguna eta importantea dena transmisioa, ez da? Bueno, Bere Terretxeren kantu hortatik orain sortu dira milaka kantu, eta hemen daude, Eire izeneko bi neska gazte, nahiko ezagunak, beretzat. Pixkat, ez da zuretzat gehien Eta tarteka jartzen de kamiseta, bueno, bakizu. Egon nahi ziren kontzertuan eta bikainak txukun, txukun, oso Topera politz. eta haientzat ere urte ona izan da, Hori da. aurtengoa. Izan da bila, baina... Eta urte hobea datorkigunez, guztiontzako, aizue, pena ez da, Shane McGowan pantzea gula. Topa ingo dugu, irentxi aurretik hori da, artista hondia. Ez da gezurretazkoa, denetakoa da. Itxaron pixka bat, baina aizue, honek segituko du, ez dizuet gai aterako, lehendakari kontuak eta laster izango ditugu, gaur pakean utziko zaitugu, Jon. Neko, jardin hortan. Izan ere, gure ikur irlandesa omenetan hartuko dugu, baina izue, jagoikoa eta regezarra. Topa! Kangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, Herri ordezkarien aintzinean nire kargua ondo betetzea zindagit. jabetu egiten naiz
Eusko Jaurlaritzaren lehendakari karguaz. Herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. Eta urtarrilaren lehena ate joka dugu eskailera, ene bada, San Ferminak gertu bat baina gehiago honezkero ospakizunetan tira, inozentak tarteko akaso. San Ferminak edo nolari Iruñean bakarrik ez, bazen egiten, gertuago ere San Fermin garrantzitsuak dauzkagula, gaur ordezkaritza gainera lehen elderrokoa Laura Retilderekin. Hoxe, Laura, Retilderekin, ondo azpimarratuta. Gabon, ongi etorri. Kaixo, Gabon. Galdera mordo ditut zuretzako egiteko, baino lehenik eta behin ezin eutxi hau komentatu gabe. Bai. Ez dakit atzematen dituzuen izugarizko azkaltzalzarrak eta bertan erdi-erdian Mari Domingi. Bai, Hau ikusi altzeneten, nik ez. Polit, Bai, eski honentzeroz ez nun jarri nahi, así que esan nun, pues, Mari Domingi. Ez dakit nik oso ados nago Mari Domingirekin. Erdiko bilatzen jarri zu, akaso? Bai, agian. Akaso, Mezuren bat, bai. Ongi. Bueno, Laura, kontatu guzu, aurten estreineko Zamaika telebistan izan zaitugu, eta kontatu zer moduzko esperientzia izaten ari da? Bai, oso fuerte izaten ari da guzti hau, egia esan, pixkat bat batean izan zen aukera hau eta oso polita, egia esan, askatasun guztiarekin egiteko negun guztia, así que ni superkonten. Ezakit aiek nola egongo diren, baina bueno. Zozoak beleari, ezta? Bai, zozoak beleari podcasta. Eta polit? Bai, bueno, beldurren inguruan hitz egiten dugu, atal bakoitza da beldur baten inguruan, gonbidatu batekin. Bat izan ezi, ze bakarkadaren inguruan gu bakarritzen genuen, baina, bueno, bai, ezakit, uste gonbidatuak egon dira pixkat beldurtutak ere bai, etorri dira jakin gabe zein zan gaia, pixkat beldurra eta bar, baina gian uste zuten beste gauza batzuk, eta baten bat nik uste espantauta, baina bueno, bai. Garbi dagoena da, baten batek beldurra galdu badio, bikote ikaragarri honek beldurra galdu diola, mikroari, pantailari, eta tira, hortxe, txampan. Txaloa! Podcast, audio. Honek bidixo eukibideo gainera, Eta kamarari begiratu behar diogu? Ja, eta alkola? Bale. Ai! Gogoera, zer mogu zongi. Hain erakusteko ondo zut, baza, iso YouTube. Me la pela, colega. Guapísimak, Me cago en la hostia. Moneskua, ondo egiten behar dena, todos lehen. Nago alteradita gaur, Ikusten dano. Arro pizka bat gehiago, mesez, eskerrik asko. Me gustan las mujeres, me gusta el vino. Bereko daude. Positak. Te doy un txalo. Gustatu zait taza hau, porque da ezkerrentzat. Dizera naiz. Nik uste gomendio bezala beto jistean nire hotxa. Eta gero behar bada igo. Bai. Muteatzen mozuten. Literal. Zerik ezurrak me encantan, batez ere fantasiaren alde. Zer iruditzen zaizu gure platoa? Bueno, lo más, o sea, fantasia. Ez da dira. Ez zingu zena bezauta, Dilo tata. Zutu ez da torreña, Santo Tomás, chaval. Dantzakali. Anima zaitez laguntxo. Ke makina. Horrezago tilde, ni bakarri esaten dut, norbait mesez egoteko pendiente haber etortzen den txikitxo hau, jofe. Importantea da greba ikustea, Eta bukatzeko. Bakarrik esan nahi nun, sin más, plazerra izan dela bereziki zuek entzutea. Osa, pasa garera hitz egiten. Berriro. Ixilik egon ez da gurea. Vale, beste txalo bat emango egu, bazpare. Laura,
Danel nun demontre utzi dezu, irentxi dezu, A ber, kezu batzuk... Beldurtu dezu. Batzuk hemen barran, eta beste batzuk lanean, hori hola da. Izan ere, Danel baten, ezakit, lanean jarri dezu, norabait bidali dezu, San Ferminen aitzaki horrekin akaso, ezakit, zuri egin nahi izan duzuen? Bai, hor dago. A ber, ezakitak izuten, baina Leister datoz hauteskundeak, eta, bueno, pues, jakin nahiko genuke, a ber, Benetan hauteskunde datozela? Ez esan. Bueno, bakarrik zati batekoa, Bazen garaia, hauteskunde gabe, aspaldiko. Mola eta dena daukat, nik ezakit ez bozkatzearen edo bozkatzearen. Bai, edo apoderatua izateko ere, bai, nik rekitan dago. Hori oso, kirol herrikoia da. Argiz, Estatu Espainiaren egindako aldaketa batek dio, nahiago dutela Puigdemont aski uztea, beste hauteskunde batzutan apoderatu izateko, arriskoa izatea baino. Bai. Ez izorratu beste igande bat. Bai, beste bat. Así que hori, a ber, junda galdetzea, zelan, a ber, gure herrikoik, zer esaten dute? Danel, zer dakartzu? A la pícula tumpa aire, responde la pícula tumpa. Matala kendu, ole, matala kendu, ole. A la pícula tumpa aire, responde la pícula tumpa. Aquí la kiski, palo. Kaixo eta Eguberrion, Analizios naiz eta Iruñako erdialdeko kaleetara etorri naiz jendea pixka zirikatzera Eguberrian inguruan, politikaren inguruan, inusentaren inguruan, generalean, bizitzan inguruan, guazemank. Eguberriak, egoko dituzte, a favor, kontra? Bueno, erdizke. Ba, egoko, bai. Gogokin, bai. Ba, egokin, bai. Ez asko, niri ez da ere. Bakar familiarekin egoteagatik, baina bestela ez nuke zelebratuko. Bueno, ez soberan, eskat grintz ba naiz, baina, bueno. Neutro, ez naiz oso fan. Ba, gotxo, honi, gusten zaizkit, bai. Bai, giru hau, bai. Zeure etxera noreto zen da, erregiak, Olentzero, Mari Domingi, Papa Noel? Tuteran, Papa Noel, bai. Olentzero eta Mari Domingi eta errege mauak. Olentzero, karri. Olentzero. Olentzero, bai, normalki Olentzero, bai. Olentzero eta Mari Domingi, baina, bueno, gu gara, Olentzero eta Mari Domingi. Bera, izango da, aurten Mendillorreko Mari Domingi. Ai, ama, eta zen moduz posik? Bai, esken egin didate eta, bueno, ez ezin esan. Bai, noski ez, eta bueno, umetxoik badau telebista ikusten, jakin daizutela Mari Domingi izango dela bera. Politikagintzari jarraipena emateko akaso, zakite, errenta itorpenean zerbait islatu beharko litzateke, ez? Plus txiki bat. Zenbat ordu kotizatzen ditugun guzti honi jarraipena emateko, gero jendeak ez dakiela zein den hautagaia. Egia esan da, tartea behar da, honetarako, ez? Nere kontua da. Ez dakit jendeak ez dakit zer egin den hautagaia edo ez duen jakin nahi. Hor beste meloitxo izan daiteke. Bai, eta gainera, hori, bapatean Espainiakoa, gero EAkoa, gero udaletxekoak, eta baita ere Europakoa datoz, así que ez dakit ni, galdutan ikusten, jende pila enteratuko dara momentuan bertan, zeintzuk dien, porque hori da beste gai bat, ere bai, a ber, nora nator. Baina, bueno, ez dakit Danelek zerbait argitu digun. 28. eguna, inusentien eguna, guztena jatzu? Normalean azten zait imelakuelan. Eta aurtengo inusentada baten bezala dauko Basironen alkatetza, gogoko daukotzu edaz? Indiferente baita. Bueno, aurten bai. Claro, Asiron berriz gure alkatea izango delako. Hori bai. Bai, hobeto, bai. Bai. Ba, pues dut, hobeto. Lehen baina hobeto bai. Pentsatzen badegu independentzian, nola gustoko litzateke gehiago deitzea Euskal Herriko Errepublika edo Nafarroako erreinua? Igual pixkat nazi baino Nafarroako erreinua. Tudelana, de pura cepa, ederto. Ai ama, zein sonatzen dago beto, marketinean? Lendabizikoa? Bai, ni uste, bai. Ez dakit, baina, Euskaldunak gara. Hori da argi da garbi daukadana. Edo Nafarroako erresuma, de repente. Te pones carlista perdida. Erresuma suena muy zarra. Agian lehenengoa. Eta lortu izango balitz anaitasuna aurrera eramatea eta Euskal Nazioa sortzea, bai Nafarroakoa, bai Euskal Herrikoa, bai lokesea, badakatzute kandidatorik alkatetzarako? A ber, eske naziorik ez eski gustatzen, iruditzen zait hori herriak gara eta orduan ez nago nazioen alde. Nafarroa.
Egoberri giroa bai Iruñaldean, tira, hauteskundeak behin eskatzen hasita urte berriari eskagari zaioke Rajoyk esaten zuen, ez? Eta Europarrak eta Euskal Errepublikakoak hauteskunderik izango dugu, lehendakaririk? Ez dakit ni biziko dugun hori, nik espero de baietz, ez? Hor lanean aritzen batzuk eta beste batzuk erdizka, baina nik espero de baietz, noizbait hori gertatzea, ez dakit jendea hori argi dakan. Bota genuen saioan aurreko batean galdetu genuen zein izango litzateke Euskal Errepublikako lehendakari eta hor, izen bat atera zen, Kai, kontuz. Ezakit, dik ezakatu egin bertan, inoiz ez diot denbora eskaini horri, ezakit nor nahiko nuken, emakumea bai, hori bai. Emakume zerrenda egiten aztekotan, ez, eskerrik asko. Gaizki etortzen zaizu justo, momentu honetan. Eskertzen dizuet, baina uste dute adinez kanpo. Nola gazte belaunaldiak behar diren da... Ez, gaztegia zarelako. Gaztegia, emakumeak edo gaztegiak edo adinekoegiak, ezta? Gure adina beti esperientzia dunak. Bai, Jagoba Arrasate, ni osasuna zalean, ez? Jagoba Arrasate, Bizkaitarra da, Nafarroan ni Jagoba Arrasatearra naiz. Bertsolaria. Ni osasunakoa berdintzait, Jagoba Arrasatearra naiz. Izugarrizko tipoa da, hile da, arrazoi guztia. Guazen ege buruari gehiago eragitera, Laura. Bote prontoan, lehendakari, Euskal Errepublika, marroia. Nik uste dute jarritzen den nire posta izaten Maialen Iriarte. Bai, ekin nago, atope, oaindik. Maialen Lujanbio uste nuen esan nirala. Ere bai, baina ez dakit nahiko du. Maialen Iriarte, Maialen Lujanbio bada izen ez, txaskor bat. Hombre, esatekotan ere emakumeak eta jarraituz ere izan daiteke, eta orain gainera egin dutenarekin nire Ibarzabal bat izan daiteke, edo eta honintzen beita. Honintzen beitak dena txikitzen ditu, osea, Euskal Herriko erregina bihurtu da azken aste hauetan, ondorioz. Eta gainera bera, bizipena izan du, ez? Espainian egon zan eta nahikoa jantzun abortoren legearen kontuarekin eta bar, así que, badu horri, ibilbide bat egin da. En mi coño y en mi moño mando yo. Hoxe, Iruñe Astitz, Iruñe The Queen, Nafar erresuma baino, Iruñeko erresuma, baina hortik gora Euskal Errepublikako lehen erregina errepublikarra izan daiteke, ez? Hori beste aukera bada, segi dezagun. Porrotxe esango dut berriro eta berriro ekinek horrela behiratuko nago. Pirritx, aizue, edo nola ere, lehendakari festa honetan, akaso, ez dakit, futbolean amaikakoak aurkezten dira, ezta? Akaso amaikakoetan jarri behar da begia, Errepublika kooperatiboa, euskalherrepublika.coop izan daiteke, eta denak bazkidetu, nola ikusten dut. Nik ikusten dute, bai. Honekin hobeto erantzungo dizu, iruditzen zait. Aplikazio bidez, egin dezakegu bozketa hori. Bitu esago izu, Gran Hermanon hola bozkatzen da, aplikazio baten bidez, hasika ni alde, hola merkeago ere bai. Tira, nonbaitetik hasi gara. Errepublika. Laura, Danelek zer gehiago ekarri dugu, ziur gai honi buruz erantzun gehiago jaso ditugula. Danel, espero dut gazteon nahiak jasotzea, Entzun duzu? Eta Euskal Errepublika honetarako alkate edo alkate zarantzat badaukatzu kandidatorik buruan? Nire klasikide bat. Nola ditzen da? Oier Santa Maria. Oier Santa Maria, Amaika Telebizatik llamamientu bat Euskal Herria libera dezazun, Estatu Espainoletik. Albino Stardost. A tope! Diaz Ayuso. Eta, musu handi bat, zeo zer gehitzeko eguberdien inguruan? Turroi asko jan, eta ondo pasa. Mila eskera maitea, eskerrik asko parte hartzegatik. La picula tumpa aire, espunde la picula tumpa. Ikusi duzue, Iruñeko kaleetan, honezkero egu berri giroa kaskorako eman du eta urteren azken minutu hauetan azen olako iritzi sorta, ezta? Hemen herri honetan kirola baldin badugu da iritzia eman, parte hartu, tira, ez gara ez naskatzen. Urtearen amaiera honetan, honezkero, ni neu ere rozkaz pasatan agoela esan genezake. Urte amaieran, hasieran ere antzeko hasten dugu, baina ondo dago pixka bat matizatzea ekina, baina esan da orain hori galdetuko nizuke urtea amaitzen ari garen honetan dena dia desionak, zer egingo deturrungo urteari begira, zuk zer nahiko zenuke? Akaso ez da izan behar desiona, Akaso desio txar batzuk izan daitezke ere? Bai. Zuk zer eskatuko zenioke urte berriari? Zenbat eskatu ditzaket? 3 bota. 3, bale. Izango naiz pixka txakur gorria, Lehenik, pazientzia,
porque 2024 potolo dator. Bigarrenik, nire sarea sendotu eta pixkat zabaldu ere bai, nire sarea eta hori bakarrik sentitze horren alde jarritza egiten apostu bat. Eta gero transfeminismotik are gertuago egotea, hori da eskatzen duten bakarra, hori da. Eta denak elkarrekin da bakarrik sentitzeko, así que hori da eskatzen dutera txakurgorri bat pixkat. Hiru gauza potolo baina polit. Bai, eskerrik asko. Hor dakat burua oraintxe bertan. Ekine, ze hiru eskatzen dituzu? Zuk beti galdera bota eta zuk naroa zingo zenuke eta zuk? Ba, begira, desioetan niretzako gordetzeko aukera daukat? Bat. Nerekin urrengo urtean jarraitu hori normala, hori ulertzen dut. Hori bai, naroaren gandik ez desegin. Baina, begira, bat argi asko datorkit. Osasuna, askatasuna eta nire Arriola eta Iruñe Astitz. Guztieta jarri barra izni zure zehan sortzeko. Bueno, badakizue, nerea da Uxu Errazkin bezala, famatua. Uxu Errazkin musu bat hemen. Arkakusoren laguna izatagatik. Guztiz. Eta gero ja da, nerearen kasuan guazenen agertzagatik. Hori ja, baina hori ja bigarren kontua da. Lehenengo beste mailakoa. Badago, gauza bat, gustatzen zaidan pilo bat egitea, eta da, nire lagunak eta maite duan jendeak konektatzea, eske betira berdira. Nire lagunak dira! Alu! No, badaude! Eta biok ja amarauna gure mikro irekia konektatzeko. Ez dago Maria, elkarrizketa bat egiten. Eta bueno, begira hor, landako gunea. Eta hori, bide bat mil esker, oparitxo hau egin digutelako, Julen. Hori, horrela. Bai, ez nuen, espero! Gezurra zalako nio? Ba? Aterako zara nire blogean. Mil esker! Kroketak! Esta kroketa. Jamón y queso? Tortilla jamón y queso. Mia, esker! Ba, porrotxek esan digu selfieatea egunean. Jarri logelan eta hemen musu bat gauero. Hori, hemen gure musua. Eta ekipo, aste honetako aste honak, amaitzera dijoa, super aste polita izan da, unkigarria. Ez dut hitzik definitzeko nola sentitzen naizen, nola sentitu naizen. Beraz, hemen utziko dugu, badakizue, mila esker onera arte ikusteagatik, eta datorren astean ikusiko dugu elkar, gogoratu, like eman, partekatu eta jarraitu sare sozialetan. Datorren astera arte, aio, gogoratu igandero. 19 eta 19 bideo berria. Agur! Venga, onartu, jarri zenun gure zatia natoa letxe, zeren txapa bazan. Bueno, txapa edo agian kontatzen genuena etzen jartzeko moduka, ez, zen txapa zela. Luze egia. Pertsonalki esan barra dukat, gustatu dela pilo bat zure bideo hori, ikusetik hori 5 horiz taparrin dut. Urte zarra. Bai, urte zarra. Ja, urte zarra, ja, fatal. Ezta, ja, ulertzet. Marianitoa. Ze ona. Izagirre edo Martini? Ez zaitu gustatzen. Vale. Eta zu? Ni Izagirre. Eta zergatik Izagirre? Ezakiz gustatzen zait. Izen euskaldunagoa duelako. Jo, que se. Baina, giratzen da superrondo. Zoazta bernara eta esatezu, Martini, Marianito, baina Izagirre. Dirudi dakizula. Eta gertzen da Mariano Izagirre. Ja, Zentratzera etorri gara. Ikasi bet, bideo bat editatzen 5 ordu beharrean 3. Bastante dela, Bai. Ostras, txitaratzen 5 ordu. Zuk, por cierto, durangoko bideo egiteko zenbat demora tarratu zen, no? Gutxi. Editatzea gustatzen zait. Baina, kostatu zitzaidan gehiago izan zen gauza batzuk moztea. Ja. Esaten duzu, ai, hausartu behar da. Ja. Zergatik ez.
Ja. Bale, nire ikasi dut, ze gehi ikasi dut? Stories bat igotz. Hori ez dut ikasi. Stories bat igotzen ez dut ikasi. Osa, hor, fatal. Horrendikan, aurrekoan atearen argazki bat horizontalean, Nerea, mesedez. Osea, horizontalean, pauso hori ja ikasia genuela. Ja, ez, pues behar dut bergogora, zizuz ikasi zu. Nik ikasi dut gauzeetan distantzia hartzen. Arazoetan edo drama bat baldin badago esaten, itxoin, joaten naiz, 5 pauso atzera, hartzen ditut katalejoak eta esaten dut orain bai, eta esaten dut, bale. Ez da hain arraroa, hain arazo handia. Ja, nik igual hori ikasi marko diten, zeren, Utziko dizkizut nire katalejoak. Venga, dale. Ez ditut hemen. Vale. Nire burua lehen esten. Jo, zike jarri zazu profunda, bai, itxaron, orduan pentsatu baren bizkatxoa dira. Zentratu naiz. Bai, ondo. Osea, ja, behin zentratzen naizela, gero esaten didazue hor, egoten naizela bla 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 bla, eta luzatzen naizela ez dakidala sintetizatzen, ez, oraindik ez dakit sintetizatzen. Ja, bueno, eske, a ber, Twitchen zenbat ordu egon ginean. 2 eta piko. Bai, besari. Eta egon nintzen ere 12 ordu. 12 ordu, zemuz? Ongi. Bai? Ongi primeran. Bale, egon behar da 12 ordu, Bai, izan behar da hor. Baina, bueno, esan behar dut beste sortzaileak ere oso jatorrak izan zirela, eta... Bida, ikasi dut, bueno, zure kodigoan pixkat hitz egiten. Adibidez? Fantasia. Txorrada bat dirudi. Jarraitzen dut hau ikasi gabe zer dan. Bueno, badaki zer dan, baina niretzat da dirua. Osa, hau da, como, nire despasta. Osa, hau da dirua, niretzat. Baitez baituz, pero... Baina, eman. Badakizu pelikula estatu batuar hauek joaten direla lotara eta gero jeikitzen dira gorputza trukatuta. Egin dezakegu hori. Eta ikusiko nuko dena zure ikuspuntutik. Eta ni zuretik. Hola! Aurrekoan igo nintzen banketa bat dara sanun. Eta jarri nintzen pixka bat Rei Leon. Zerreditzen nintzen, negola. Horrela sentitzen naiz nik kontzertutan. Ja. Hor dago, Mejillon Tigrekoek daukate poema bat oso polita horren inguruan. Bai. Ekizu dela Instagramen edo da egiten dietela broma jendiari erosketak egiten doazela eta jartzeiela hitza batekin globo bat. Rollo, hemenago. Hori igual jarri barko zein neri, zeltzait ikusten. Mototxetik. Esan barra daukat, esango dut hau, jarri diatela kojin bat, hemen behia, zure autora. Sí, claro, ezin zen aurkia jeit. Ezin da! Orduan. Baina, bueno, baditugu erronkak. Bueno, nire erronka bada, bengoagatik nire bizitzan, bai. Durangoko azokan erosi dudan liburua bat irakurtzea aurten. Zenbat erosi dituzu? 3. Eta hasi naiz batekin, despistatzen ez egituan. Orduan... Agen, frogatu beharko duzu beste bat. Karo, eske ditut aurreko urtekoa korendikan, geratzen superpolitan erapalean, dirudit, badakidala zerbait, eta ideiari genez. Roia enziklopedia... Bai, ez da gizu zeundo geratzen den gonbidetuen aurrean begira, bai, dauzkatu. Kolekzio guztia, lixipre, eta... Bai. Txikitan esaten duna, baina ja ez dutena egiten da bat argaltzearena. Ja ez. Ja ez dugu zertago balio. Ekonomikoki ateratzen zego garestiago. Zen egon barra guztiak galtza meak eta lodiak erosten, orduan nik jarabaki ez ez, mantenimiento edo ez, eta... Eta nola egiten da mantenimiento? Pues... Egiten gimnasia de mantenimiento. Bueno, ikusten duzun bezala, urtea bukatu dut berdin, eta berdin hasiko dut. Nire txisteak berdin jarraitu dut. Bai, eta eskertzen ditut, bai, baina nik eskertzen ditut. Nire abesteak konturatu nahiz, bez duela gaizki egiten. Bai! Bida!
Zergatik? Ez dakit! Ez? Eta dantzatzen ere txukun, fijate. Bagian erakutsi beharko didazu. Venga, dale, hor, badakizu Donostin dagoela, Donosti trintxerpen egiten dute, salsa batxatakuir, karo ez. Hori da esatea, Pasaia. Iruña dela bezala. Bai. Eta... Ojo, Barkatu. Kontuz. Barkatu. Por cierto, zuk zemuz daramazu erregina izatearen asuntua? Ba, bueno, kontua da oraindikan. Nik aurkeztu nuela nire hautagaitza Iruñeko alkate izateko. Ze badakizu historiak esaten du lehenengo izan zela Iruñeko erresuma, gero Nafarroako erresuma egoteko. Orduan nik Nafarroako erregina izan nahi baldin badut, lehenengo izan beharko naiz Iruñeko alkatea. Eta zemuz da asuntua? Ba, bueno, ikusi duzu, pazientzia, zuk ez duzun pazientzia batzuk izan dute. Eta hor dago. Bihartikan aurrera jasten dela atzera kontaketa. Bai. Vale. 7 hilabete. 7 hilabete. Bai. 6 egun. 6 egun. 12 ordu. 12 ordu. Bai. Eta orain hilabetero, eskalera. Urtarriaren bat, 1 de enero, 2 de febrero, 3 de marzo, 4 de abril. Ojo, ni maiatzaren 22, 33. Kristoren adina. Dia, sama arruntzen zit, sartu, kau en la leche, beti biltzen naiz azkar hori egiten, nik beti irten da 33. Bueno, gara jauetan Kristo jaio zan. Bai, begira, osea, nago orain in the top. Bai, super, bai. Ez divina. Bai. Illuminati. Earki. Emonez zainat datorren horra. Ja, baina geratuak ginen hemen. Bai, tait, nik hartuko nuke txupito bat. Zerena? Ez da. Utziko digute? Boi, ez. Ja, gauko 12an, nik ja daukat tripa beteta, ja... Eta txupito zerena? Ba, Nafarroako edaria. Bueno, pues ondo, hemen etortzen bali norbait zerbitzatzera guri, guk eskainiko hartuko dugu, nik ala ere pozik zurekin urtean baitzeko. Patxarana. Venga, bale, posten naiz. Zurekin urtean baitzeko. Berdin. Aguaz, arazne, laguntzen dakinak, Guaz gaitezen aizkora dakin. Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Hamar! Redios! Zorionak amaika! Gure txapelduna. Aizkorakadak, 11 kanpaika da, zer ez ote dugu egin aroa, baina helburua hor bestaldean zaituztegun ikusentzuleok aizue goxatu eta opari txiki bat egin ere bai. Eta zenbat egingo ditugun? Matxak naroa. Kantatuz? Kantatuz. Zenbat matx, zenbat matx? Zenbat matx, lau bat, edo amabi. Amabi, nik uste dut, bueno. Kanpaiak ongi kontatu, ez beste aldetik sartu. Andoni bagoazela, Iru. Ni bat, orain dira bitxoin, beti presak asten zela eta gero beranduko ditu zaizue. Bat! Bi! Iru! Lau! Jaten nahi izan bakarra naiz? Bost! Borrotu ditu matxak. Zazpi!
wish you a Merry Christmas. Urte berria hon, Dios! Txampan zutzako. Txampan zutzako. Urte berria, familia! Txampan zutzako. Egia da, urte berrion zaila da, uneuetan emozio ustea, baina... Unkitu gara denak, bai noski. Urte berrion. Bada lasai, hemen txegaitu zela. Urte berrion, benetan. Urte berrion. Serio zefan ba, saioa? Serio, eta ez dezin izan da. Eta aurrera boli edenontzat. Urte berrion. 2023an feministak izan gara. Jasangarritasunaren alde egin dugu. Euskara sustatzea izan dugu ardatz. Gizartearekin batera evoluzionatu gara. Egia izan da gure oinarri. Adin, sexu, pentsaera eta gaitasun anitzak errespetatu ditugu. Eta entzuteko gertu egon gara. 2024an zehar balio guztiak mantenduko ditugu, ekoitziko ditugun albiste, pieza, jarraipen eta saio guztietan. Eta bidai hau zurekin egin nahi dugu. Amaika, zure telebista. Urteko iragarki garestiena, ikusi berri duzuena, garrantzitsua delako. Bueno, aizue, Amaikak bere misioa beste urte betez bete duelako eta beste urte askoz bete dezan. Beste iragarki batzuk edonolare beti ere ezagun egin zaizkigu. Aretxabaletan ondo gomadak izu ez? Bai, urtero egiten duten iragarkia da urteko iragarkia, izugarria. Eta Kepa Errasti, aktore ona, fina, jatorra. Kepa, forever. Kepa, eskerrik asko, mezuagatik, aurrera. Bezeruek kenduko uskue. Nobedadiek kenduko uskue. Azkartasunek kenduko duzkue. Baina sekule ezingo duzkue kendu. Gertutasune! Bueno, Madrileko zaratatik iesi, Zercedillako, eskizena kriston grazia egiten duztu, Zercedillako mendietatik, urte berrion Amaika Telebistako ikusentzule guztioi, eta urte berrirako ez dakipanik ze, osasuna, lasaitasuna, eta gertutasuna. Venga, urte berrion, muxu bat. Euskaldunak edonola ere, ez gineke, berberak izango, elkarri mokoka. Apustua, zein gehiago, niko beto egingo du. Zein baino, zein hoi da, estropadak, bestia, eta apostuak. Aretxabaleta entzun da esan du Oñatiarrak, gu hobeak. Hori da, Aretxabaletako iragarkiarekin, Oñatiarrek badak izue, guk hobe egin genezake. Azkartasuna kendu duzkue! Nobedadia kendu duzkue eta eze! Baina sekulan ez duzkue ze kenduko dete! Betutasune! Baina mierda, nahi larriko nahi I, beste zoze pentsau isu. Krakonekin ezin zu konpetiu, de puta madre inxuei, si pelikula bat emute xok. Eski gainera, hau ez da gure estilu, ez? Txantxiku hauek bereziak benetan eta espeziala urte bukaera hau zalantzari gabe, ez dakigu, parrandan elkarrekin bukatuko duten ziur baietz. Edonola ere, gaur gauean gonbidatu berezi ugari izan dugu, baina baita pantailaz bestalde. Iepa, bueno, urtea maitzen ja, 2023 agur, 2024 ongitorri, eta bueno, ez desio eta zer, hemen desio gutxi,
eta ekintza gehiago biduz. Ogota egun hasi di ekintza asko, baina bidu jarraitzea. Euskal Herrizen gauza asko dauzeteko, euskaren alde, irakaskuntzan, lurraldetasunaren alde, bueno. Orduen, desio gutxi hau, eta jarraitu ekintzekin, jarraitu zuena defenditzen, zuena babesten topera, eta injartzu beti, gu behar jarraituko, ez da? Gu jarraituko, mendia multaka, gura defendatzen, eta hoxe. Dan hori, muso handi bat, eta haupa Amaika Telebista, eta zuen moduko edabideak. Venga, urte barri ondan hori! Bukatu da, sakabo. Bueno, bukatu da, 2023a. Ondo ego ezki, baina bukatu da. 24 zerkatuko ju, pake pixkat, hasteko. Donostin bizitzea eskuide bat izan da dela, eta ez kapritxo bat. Zer gehiago, nozilla, Nutella eta milkak ez gizentzea. Zer gehiago, bueno, betiko eskubideak eta hori dana, baina hori, implizituki dijo. Eta Amaika Telebista betiko horri izatea, eta kolpez kolpe ere betiko horri izatea. Eskerrik asko, muixo handi bat, danoi eta urte berri on. Aio! Jende garrantzitsua gaur Amaika Telebistako Gabon Zaharreko urte berri eguneko, honezkero, ordu txikietan, halakoetan zaila da, ezta? Ez urte zaharretan atera nintzen eta itzuli ezakegu noiz. Tira, gonbidatu bereziak, eta alaxe segitzen dugu, Dorleta Aurreta Bizkaia. Gabon. Gabon, Dorle, hori da, eta urte berri on. Eskerrik asko berri on. 2024a dagoeneko. Bueno, eta ze ikusi zaitugu, oso gustora ikusi zaitugu gurean ere, eta hor entzun zaitugu bero edo nola zan? Belarri bero bai esan. Belarri bero bai esan. Benetan, lehenengo laburmetraitxuak egin ditugunak, ikusi ditugunak Euskal Herrian, sexua hitz egiten, parre egiten, eta telefono linea bero batekin. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da diruek? Belarri bero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Maravilloso izan da. Eta ze ondo pasatu garen egiten. Eta ze guztua daulako ze ikustea eta entzutea euskeraz. Euskaldun batzu sortua gaina, Hernaniarrak. Hori da, eta gazteak eta dena primerakoa politia. Produkto politia, ekoizten politia. Esan genuen gainera bere garaian sexua zitzeiteko, ez bakarrik hemen dagoen esaten da mito hori ez da, Euskal Herrian ez dela sexua egiten praktikatzen egin eta hitz egin ere, ez da? Hori da, hitz egin, dena. Muntzatu beharrako zehoze da hemen gure herrin. Hori da. Eta aktore bezala zer moduz joan zaizue 2023a? Lan asko oparoa izan da, zineman eta oparoa izan da? Bai, zinemandetik, lan asko, antzerkien lan asko, badirudi pixkanaka, euskal zinema, antzerkia, eta bai joala berriro zea virus malapartak ontatik burua altxatzen, eta jarraitu dezala, hola. Jarraitu dezala. Eta 2024ari begira ja hemen gaudela, zer eskatuko zenioke? Eskatuko nioke hemendik gaitu eta osasuna, eskatuko nioke lana, eskatuko nioke denbora, eta kalitatea. Gauzetarako, kalitatea. Kalitatea, hori denbora kalitatea, bizi kalitatea, osakidetza, etxe bizitza, bizi kalitatezko bizi bat edukitzeko, ez da, eskakizun etxarra. Euskara aipatu duzu, hizkuntza epela, beroa, izan daitekela, pikaroa. Tira, urte berri honek ekarriko dizkigu, espero dugu, aktore hori ere, urte oparoa ekartzea, Euskal ekoizpenak eizue, jende asko hori entzun digulako, Euskal zinemaren loraldia, tira, oraindik ere askoz gehiago egin daiteke, ez da? Egin daiteke, egin behar. 8.000koaren punta oraindik ez da ikusten, ez da? Ez da, zinea, telebista,
antzerkia, gehiago bultzatu. Beti esaten dugu, kapital humanoa izugarria dago Euskal Herrian. Zuek bezalakoak zaudete asko eta oso onak. Beraz pixka bultzatu beharra, ez da? Hombre, eta ekipoak, atzeko ekipoak. Ekipoak, hori da, lantaldeak ekipoak, teknologia, euskal teknologia. Kalitatezkoa. Aipatu duzu, euskara hizkuntza beroa, erotiko festiboa, horko gaua ere hartu dijoak iguna. Aizue, euskara motorrak berotzen, itzordu interesgarriak urtak ekarriko dizkigunak, eta Dorleta, baduzu halako ohitura berezirik, korrikarekin edo osoko kaletan ikusiko zaitu. Andori, badakizu, azken txampan, ziur... Korrika! Itzemanda, zure tartea gertu dugu. Segundu batzuk, minutu batzuk. Ekine, urte osoa darama itxarotean. Normala da. Dagoeneko urtea pasa dugu eta itxarotean darama oraindik. Urte bete, zai gure Andoni Ollokei. Dorleta, baina ohitura berezirik baduzu korrikarekin edo eta gertuan, ez? Tokian tokikoa. Korrika, tartetxua eta hoxe. Kalitatezko lasterke taldia, ezta? Hori da, aportazioa aldana. Ederki. Aportazio aldana, izan ere, korrikaz hitz egiten dugunean, gauza politak, ezta? Ze, 2 urtean behin da, baina lenguan esate genuen, 2 urte bapatean pasatzen dira, eta dagoeneko berriz ere korrikan gaude. Eta oraindik hemen ditugu denak sartuak, korrikan ikusitako irudi hunkigarri horiek, ezta? Bai, baita berri hemen dago, eta berri emozio berdinekin, eta berri pospozik, eta bueno, hortxe gongo gara. Halaxe, euskal aktoreak ere ikusiko ditugu, euskal industria, euskal ondare erraldoi hori, korrika, datorren urte honetan, eta gu bereien atzetik, noski baietz, aizue, herribideak uinak edukiz bete behar ditugulako, eta euskal ekoizpenen alde ere, topa, oraingo honetan ez dugu patxarrik, baina irudimena, geure alde, eta izan da dira urte hona, noski baietz, urte berrian. Arro herri korrika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo aforiko. Eta gauaren azken txampa honetan, geure gaueko izarretako bat, gaur geurean azokako irudiak ikusi dituzue, Koldo Otamendi, Gabon! Gabon. Hori da, Gabon Koldo Otamendi gehiago ezaguna kojo bezala. Ikusi ditugu Durangoko irudiak, aurten guztira izan da kontzertu handien urtea, ez da, pasa dugun, hau 2023a?
Bai, alaxe da, esan daiteke euskal musika geroz eta leku handiagoa hartzen ari dela jaialdi erraldoietan, gune handietan, bek bezalako gunetan, karpa erraldoietan, Ertzainak taldearen agur kontzertuarekin hasi zen urtea, Zeit bezalako kontzertu erraldoiak ere egin ziren beken, eta datorren urtearako begirare, badira hainbat hitzordu importante, Untzaren despedida edo ETS-ren kontzertua beken, ja dagoeneko sarrera guzti salduta. Dena sarrerak, bai, saldoak, hoi eta izugarria, Hasten direnerako ja dena saldua dago? Bai, esan daiteke, agiaz horrelako guneak orain arte zirela, igual Espainiar artistentzako edo atzerritik zatozten talde handientzako, eta geroz eta leku gehiago hartzen ari da euskal musikaz, euskaraz egindako musikak, eta hori beti ere aberasgarria da. Euskal kultur industria, musika industria hori esan genezake, bere teknologia propioarekin, Kojok aipatu digun bezalaxe, Barakaldoko bek esate baterako, edo eta beste gune batzuk. Akaso lehen bestelako kontzertu handi edo festivalentzako toki erreserbatuak ez ziren bezalaxe, badira, ez dakit, hor garapen bat eman da, eta tokia eskuratzen ere, bai. Uste dut, naroa guztietan egon dela, ertzainaken bai, uste dut, ez dakit, errepikatu zuen, zein ederra izango den, akaso ezagutzen ez duzunontzako, zein ederra izango den festival horretan, eta deigarria gainera, belaunaldi ezberdinak, euskal talden azken berritzailenak ere izan daitezkenak, dira, hementxe dituzu irudi ikusgarriak izan direnak benetan. Arearen ostean datore kaitza, da berri ez guretza. Denbora aurrera eten gadian, ahora ezin eutxi zanginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara. Tira, irudi ederrak izan dira, lehen aipatu dizuet, ez zen txistea, naroa guztietan izan dela. Musikazalea morratua nahizelako akaso? Bai, musikazalea eta musika jartzen duten ordu txikien zalea ere bai. Sekretutxo batekin etxean egontzan, liburuak irakurtzen. Ni txintxo, badakizue. Kojo, galdetu nahi nizun baita ere, zuzenekoak aipatu dugu, ezta? Gune handi hauek nolabait euskal giroarekin edo eta euskal estenak ere lortu duela, horre zubi bat egitea. Irudipena izan dugu edo nolare urteak bestelako berrikuntza batzuk ere utzi dizkigula, ezta? Akaso lehen konposatu edo zuzenekoak jo, baina orain estetikoki, estena bera ere garatu egin dela esan genezake. Bai, hor dago sare sozialen presentzia, musika irudiarekin dijoa lotuta zentzu askotan, Instagram bidez, TikTok, YouTube, horrelako errementea pila daude, lekuan egon gabe, esan daiteke lekuan zaudela ere, gerora ikusten diren bideo eta bestelako edukietan. Eta gaur egun musika soila konsumitzea dirudi zarrunoen gauza bilakatu dela, ez? Eta ja musikak behar du nolabaiteko bideoak, ekintza bat, dantza bat, eta horrelako gauzak behar dituzte, ez? Ikusteko dago bakarrik azken bideoak, ez? Izaroren azken bideoa, Zetakena, Janus Lesterrena, musika bai, interesgarria, baina gainera dantza bat, o koreografia bat, o jarraitzeko mugimendu batzuk, ez? Eta hori hori irudia gerozta importanteagoa da, batzutan esango nuke igual musika bera baino importanteagoa, eta da gazte belaunaldi baten tendentzia berriak, eta jendea hortara lotzen ari da. Zuk esan duzuna egia da, zarruno irudi hori ez, eta egia da, gazteek gaur egun ikusten dutena da irudia, eta posiblea da irudi motza gainera. Ez lehenoko 4, 5, 6, 8 minutu baizik eta gauza motzak, eta direnak ikusten dituzu bideoklipak, esan duzuna adibidez izaro hartuta aintzat. Ze koizpen ikusten da, Euskal Herrian gutxitan ikusi ditugu orain arte bintzat horrelako bideoklip batzuk? Bai, dena dator kanpotik, ez? Azkenean Izarok kopiatuko dio beste bati, kopiatu zion bezala urteak atzera, ez? Eta Euskal Herrira gauzak iristen dira. Roka Hemen 80 markan iritsi izan bezala berandu,
gu ere segurazki berandu iritsi gara tendentzia berrioetara, eta Estatu Batuetan herriko dira beste tendentzia batzuetan dagoeneko iritsiko direla 5 urte barru, ez? Joain dena azkarrago dela esango nuke, ez? Eta ja ez da bakarrik gitarrarekin atera kantatzera, baizik eta behar da eszenografia handiagoa, irudiak, dantzak aipatu dugun guzti indarra hartu du, eta ikuskizunare eta aberatsagoa da, ez? Askotan, esaten dute, musika igual bigarren plano batean geratzen da, inguruan duen foko guztiarekin, baina azkenean hori tendentzia dira eta jendea tendentzia jarraitzen ditu, eta hor dago, egunean. Eta tendentzia hori gainera, tarteka berriz ere ziklikoak dira, taktel txandala horren lekuko argia dugu, gure haurtzaroko kontuak, eta orain berriz ere non nahi, edo nola ere, lipdabak ere, gainetik kendu genitu, beste nonbait modan jarriko direla, itzuliko dira, edo nola ere. Adibide pare bat aipatu dizkigu, gehiago ere badira, gaur geurera ekarri ditugunak Izaro eta Zetak. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara Anbotoko dama. Zaitzen gorriaren babesean zureko bat, betirako aralarko dama. Urteak pasa ditut zuri begira, eragin zenidan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria. Txitu nazazu albazu, eta hau dena ikusita ezin ahaztu musika zuzenean dagoeneko 7. denboraldiak, ojo, erreixa esaten da, baina ja kutxunan zaitugu etxe hontan. Bai, alaxe da. Hasi ginenean ez genuen pentsaten 2 kapituluitea eta 250 piko inditugu eta bada zerbait eta pozik. Furgoneta hartu, herri, talde berriak ezagutzen, talde berriak ezagutarazten jendeari. Asko gaipatzen dute, ja ez dela musika ona egiten, baina gure saioa jarraitze dutenek. Ikusi dezakete gaur egun entxegu lokaletan ere oso musika interesgarria egiten dela. Akaso behar dira urte batzu jendea konturatzeko hortaz, baina oraintxe bertan ere gauza ederrak egiten ari da gure entxegu lokaletan, eta hori islatzen saiatzen gara gure saioan. Entxegu lokaletan ikusten ditugun horiek, hemendik 5 urte barrura beteko dituzte bek bezalakoak, askok horietako askok, eta dena sarrera atzetik ibiliko gara, ez da? Alaxe da, baina beti ere geratzen zaigu bareto txikiak, hau bezalakoak, gaztetxeak, tabernen zirkuitoa, hori ezinbesteko guneak dira, talde horiek, txiki diren gaur egun txiki diren taldeek handiak izateko, ez hori gabe, hemen Euskal Herrian eta munduko edozein txoketan, baina ezinezkoa litzateke, ez? Eta herriari bizitza. Hori da, geroz eta fokoa jartzen da bakarrik handian, eta txikiak bide luzea dute egiteke, eta gu saiatzen gara pixkat laguntzen hortan. Eta alaxen, txikitasunetik handitasunera, edonolare, handitasun horretan ekarpen txikia hastapenean eta azenolako eskaintza utzi duen, azenolako uzta, Atortxu Rock bezalako festival batek. Azkena dela, esaten dute urtero, akaso izen aldatu beharko zaio, zegia da,
haundi dela, baina oso herrikoia era berean, komunitarioa, bolondresen artean antolatutakoa, akaso bestelako festivalen artean alderatuta, beste eredua sustatu duen, ezta? Inorako zalantzari gabe, herritik herrirentzat sortzen diren jaialdia dira azken batean, eta bai dute alderatzeko pila bat, ez? Gaur egun jaialdi guztia garagardo markak dira, edo arropa, edo banketxeen markak eta dena talonariorekin egiten da, ez? Eta tortxu eta horrelako jaialdi pila bat Euskal Herrian, igual ez hainbeste sona daukatenak, baino astebururo ez, baino hilabetero badira jaialdi interesgarriak herri askotan, eta tortxu lortu du nolabaiteko izen bat, gainera oso modu herrikoiean, ikusten baizu aurtengo kartela ere talde esanguratsua badira, baina talde hasiberriak ere toki egiten zaiolako, Nafar taldei ere toki handia egiten zaio, emakumeen presentzia mermatzen da, musikalki rock abizena badu ere jaialdiak asko zerean hitzagoa da gaur egun, eta horrelako jaialdiak beharrezkoak dira oraindik ere bizigun egoerarekin, ez? Desagertzeko jaiotako jaialdi bada tortxu, espero egun ez bai desagertuko dela, bitartean horre hongo da, bosgareroetatik mezuak zabaltzen eta elkartasuna zabaltzen batez ere. Albiste ona izango da, beraz, relatiboki bintzat, atortxuren azken edizio hori, ziur baina Nafarrek beste zerbait ekoitziko dutela, beraz, esperantza osoa dugu, urteroko eguberrietako itzordu horri eutxiko diogula, tira, aurtengoak ere, ez delako azkenekoa izan bintzat, aurtengoa oraindik ere konpontzeko kontu deixente ditugulako, aurtengo atortxurrok. Pana, zuentzako txalopana Ezer esan gabe kanutoa pasatzen ditana Edo lan usteko esan zitana Lakonak eta ama Zuek bai, alta kama Berdin maite zaitizte denetan Urte berri hon, lagunak. Urte berri hon, berdin. Bueno, eta zuei, esan dakoa urte berri hon, eta 2024 izan da hila zoragarria, feminista, parekidea, askatasuna, lasaitasuna, elkarlana, guzti horiek esaten direnak, baina izan da hila 2024an. Bai, eta alaxe, badakizue urte berriari desio eskakizun, zerrenda luze hori, baina badakizue gauzak ondo joateko, norberaren gandik hasita, komunitatean elkar zainduz, eta beste zaintza erdigunean, bestelako zaintza sistema baten nahiko dugula, tira, gure esku dagoelako, eta noski baietz Hamaika Telebista hor izango delako. Hortxe izango delako, eta orain bai, zuekin, orain bai. Andoni, Oliokiegi, urte berri on denoi! Badoa, badoa. Bakardadea sentitzeko beldurra behartzen nau egun ontan barneko ateratzera nerekin zaude naizta solik bihotzean laster elkartuko gara gizara laiago batean
pasatzen neure pena. Kantuz barrutinen arrez kanpotik barkatu kantuarekin hazen dut minani. Kantuz derma bizia azteko giltzia neuretzak kantuan dago fortuna guztia. Eta kantuz kantu noa botatuz neure azia. Esia burraturik libratu duen kanta. Lotura guzietari gorputzaren mugetari aske sentitu nahi. Azkena txauela bertsorik sakonena. Inoiz esan ezin diren estalitako egien oiurik bortitzena, bortitzena. Zer larreetan gure peleko artzaina, mendire galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Zer larreetan gure peleko artzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan. Tazkaletu inoiz galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, da beti izango zaidago ama, zai eta zai Andreta laguna. Adorator Euskal Herrira, adorator etxera. Zaidago ama, zai eta zai Andreta laguna. Adorator Euskal Herrira, adorator etxera. Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da. Ta kantu hau biona itxasargia testiguta, zeuen urratsak gurea da itzulera denona. Sekoa izatearen konplexurik batez, erdara traketxetan mintzatzearen ere. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak arlezan arna. Bada garaia noiz baitezagun, uda